Jubilazioa iritsi eta Juan Cruz, zuk eta Rosak zure emazteak erabakitzen duten harrera familia izatea. Bai. Zer da harrera familia izatea? Bada gauza politia, alde batetik eta beste aldetik responsabilidad apur bat hartu. Pentsari da gu hasi ginela, orain dela urte asko, harrera familiarragaz. Hasi ginen, gero gendun familiko arazo batzu, da itxi gendu. Da gero etorri izan honek Ukrainiko guda, eta etorri ziren uniek Ukrainatik. Zaten, zeratik ez dugu hartzen leku nahiko ego, ez zera handiz edokau. Da zeratik ez dugu egiten, elkarri uniek. Laguntza apur bat etxekota. Sartu nintzen ordenagailuan da, harrera acogimiento familiar. Da ziren, urte zen Bizkaia. Bizkaian bebaukau. Da ziren informazio eskatzen, egin genuen kutsillo bat, hartu genuen lehenengo mie, posik. Nola gogoratze duzu, Juan Cruz, nola joan zen etxera iritsi zen lehenengo ume hura? Izan zen. Gehiagi. Ume bat txiki bat. Hiru hilabeteko ume txiki bat. Izan zen. Altasuna, postasuna, zer izan zen. Bai. Izan jaize. Jaia egintzen duten etxean? Bai. Izan zen larri. Horrela zuen etxetik, jada 4 ume pasa dira? Bai. Laurrena da. Bai. Da posik. Benetan. Oso pozik? Oso. Ikusten zaizu, emozionatuta bai? Bai. Ez que negarreko balbula martza jarri, zabandu die. Beti nabil negarrez. Egi da. Eta gaur egun nor duzue etxean? Gaur egun daukagun umetxo bat, politie, Rubixo, Berto, politie da ona. Oso ona. Agita, 1, 2, 3. Oso nobieta. Venga, no pida que no. Oso nobieta. Aurrak hartzen dituzu etxean? Utzetik 3 urte arte. Eta zergatik aukeratu zenuten adintarte hori? Horre behar dabe maitasun gehiago. Ez, behar dabe zaintza. Guaz egoten die, hogetala jurtu. Guaz ere ikasten dabe, zer da familia bat. Zer da maitasuna. Zer emate dizue harrera familia izateak? Apostasuna, laitasuna. Ez que da beste bizi bat. Beste bizi modu bat. Aldatzen da, dana aldatzen da, guzti izaldatzen. Asko emoten da, uniek asko emoten da. Eskerrak ikusten duzu, zean eskertzen duzu, bere gara. Baina eskertzen duzu. Etxean daukazuen 4. ume hau, noiz arte egongo da zuekin? Ja gitxi faltasako. Beste hiltxo bat, heltzen bada. Ja, bada. Eta nola aurre ikusten duzu momentu hori? Ja gaur egun ez dugu bestiek ikusten dugun moduen. Ja ikusi dugun moduen. Ja ikusten dugu beste eta batera. Ez duzu hainbeste sufrituko orduan? Sufritu bardin. Hori argi daukagu. Negar gitxiago ingo du, bai. Baina negar ingo, ziur. Eta horrela noiz arte? Bazakigu. Gerokoa gero. Gerokoak ikusko du. Ni argi deket, negarrez badut itxen, izten dut asuntu. Ni borondatez itxen dut, eta itxen dut gure dautelako. Negarrez badut itxen, sentimentorik izeket.